Urizarreko etorkizuna gaizki ikusten dut. Edo bilakatuko da Loiteko toki bat, edo asteburutan aisialdea pasatzeko herri bat bihurtuko da, edo hustu ingo da. Ongi etorri, Urizaharra izeneko herrian gaude, Arabako mendialdean. Tradizioak dio Urizaharra duela 1200 urte sortu zutela, baina baliteke laster desagertzea, biztanleak galdu eta galdu ari delako azken urteotan. Hemengoak beste mota batekoak gara, zen azken finean ez gea gaztiztarrak, justo gauz Trebiño gau ondoan, ez gara ere Erriosakoak ere ez gara. Euskal Herrian landa eremuak uzten ari dira, jendeak hirietara jotzen duelako, gerotan nabarmenago. Asko aldatu da herria? Bai, aldatu da zegatik. Jendia adineko asko dago, gaztientzako lanarik ez da hemen inguruan, orduan joan behar dute, o irunera. Hola, oso ongi. Zatitxo txikiak barruan. Kontu zure, Toma. Kontu zuzkoarekin, Oso ondo. Baina begiratu eskua. Kau, egiten dugu lan Gasteizen eta joaten gara egunero lanera, bueltatzen gara etxera arratsaldean eta umea baita, joaten da Gasteizera baita ikastolara, eta gero elkatzen gara arratsaldean hemen etxean. Bota behar duzu olioa, Amet, barruan. Botako du nik gatxa? Bai, zuk esan du. A ber, zuk olioa. A ber, hor. Oso ondo. Poliki, geratzen da opur bat. Oso ongi. Oso ondo. Eta jendeak zer esaten du horren aurrean? Pixka sasiek hartuko du herria. Etxipen batekin, zer egin behar dugu, hola da. Lehengo bizimodua oso horra zen, eta orduan, orain igual gazteek aukeratu dute beste bizimodu bat, erosoagoa. Gasteiz ikastera joateko, Gasteiz parrandan joateko, Gasteiz. Gasteiz hain gertu izatea azkenean Urizaharra bezalako herri batentzat zer da? Lagungarria da edo kondena bat da? Lagungarria. Zer dago jendea, Gasteiz urrunago egon badit, zenan ez ziren etorriko egunero. Hori, egez aparkatzean, txorrada bat eman dezakela, baina netzako kriston aldaketa izan zen. Ni hona etxea etortzen nintzen, eta kotxia beti etxe aurrean utzi. Eta hau da zonalde berezia, oso ez ezaguna da. Eta, herri hau desagertuko da? Desagertu, ez da hit. Igual bai, Herri bat gara, oraindik herri bat gara, eta espero dute hala izatea. Zuetzara hemen jaiotakoa? Ez, orain dela hori, 30 urte aukeratu nuen ona etortzea. Donostiarra naiz. Amak zergatik ez zuen begi honez ikusi zure erabakia? Pentsa nik lan postu finkoa banuen Donostin, eta bapatean halako abenturan sartzea. Justu berak kontrakoa. Kastilako herri txiki batetik etorria,
Donostin lanpostu finko bat lortu eta gero, batean bere semea kontrako bidea egiten du. Eta aldaketarik handiena noiztik nabaritu duzuzuk? Handina, oan dela 10 urtetik uneta. Askozaz posiblea du ikusten dut Gasteizen pisu bat erostea, pisu txiki bat erostea, hemen etxe bat hartu eta konpondu edo ja konpondutako etxe bat erosi ahal izate baino. Eta zain uste duzu dela jendeak alde egiteko arrazoi nagusia? Arrazoi nagusia lana falta, lanarik ez dela inguruan. Ekonomikoki inbertsio handiagoa eskatzen du Gasteizen pisu bat erostea baino. Gazteak eskola gehiago du, gehiago ikasten dute, orduan nahi du berek ikasi duen lana. Eta hemen inguruan ez dago, orduan joan behar du mendikan. Hemen salgai dauden etxeak edo oso garestiak dira edo kriston inbertsio eskatzen dute eta ezin diot horri aurre egin soldatekin, orduan. Eta duela 20 urte zergatik erabaki zenuen herrira itzultzea? Bueno, erabaki nion, porque aita eta ama adineko ziren, bota ginen airea eta nietu gatzazitzen. Zuk zure bizitza osoa ez duzu hemen egin, 16 urterekin Donostiara joan zinen. Bai, ni 16 urtekin joan itzen Donostira, itxe baten lanen haitu nintzen. Ginen mazala gainere, mien beti euskera eta ara jonta handen ardera eta gogorra zen goeteko. Eta hizkuntzari dagokionez gauzak asko aldatu dira? Euskara asko aldatu da? Euskara, nire ustez ez da asko aldatu. Bertako euskara mantentzen da eta gehienok, 90% euskaldunak eta euskara zaitzen gara. Arrotza egin zitzaizun Donostia? Piskat bai. Ez nakien erderaz ez da tuturik ere. Behar bada, hiztegia poliki galtzen da, azkenean logikoa da, nekazaritza sektorea desagertzen baldin bada. Igo, azain gainea, soilu, aga zehekin, mageilekin, magei luzeakin, eta lurren bilu, eta erdeoana. Nekazaritzakin lotutako hitzak eta hiztegiak galtzen dira. Ika ere bai, poliki galtzen ari da. Zeme jende zan inozen gu ere gaztea den berin. Hemen, zebitiz, uroitzera jezi. Uroitzen, bosteuntik. Bosteun ingurure. Zerbait. Eta gaur giden, berroita 10 bat inguru. Bai. Alietzen gara? Ez du alietzen zanen 200 bat. Bai, holakon bat. Eta gu zeme jende izau. Erdetera torre. Erdetera torre, to bainek ere bajatu egin don. Eta erdara gero eta gehiago entzuten da edo? Gero eta gehiago ez, baina bai garai batean euskaldun hutsa izatetik, elebakarra izatetik, ni hona etorri nintzenean, bazen jendia iaia elebakarra zena, erderaz egiteko arazo handia zituena. Zuk gaztelera gutxi erabili duzu, zure bizitzan? Aitzutxu batez. Zuek non ikasi zenuten euskera? Ikastolan. Urizaharran erabiltzen da euskera? Ez. Gazteok denok dakigu euskara hitz egiten, baina ez dugu erabiltzen. Baina egia da euskaraldia izan zenetik, gure kuadrian behintzat, hasi garela gehiago erabiltzen. Txikitan Gasteizen, adurtze ikastolan, egon nintzen, eta gero pasan urtean egon nintzen Gasteizen, euskaltegi batean, arekan. Adibidez WhatsApp taldean eta beti, orain beti euskaraz egiten da, eta bai. Torri zen, fontanero bat itxera zara, zapatit. Eta txekandrik esan zian, emaiozu usaltzera. Eta manion, oain goritzen ze manion eta dena. Eta nik kumplitu nahi nion, nik janlotxarik gabe, bien kostumbria zen esatuko, janlotxarik gabe, eta nik nahi nion hori esan, nik benakin, nio traduzioa, eta nik nion, kome sinbergoentza, gelditu zen, behitzen zidan, nik Dios mío. Etxek Andria torri zen, parraz. Ni adioz hona etorri nintzenean, adineko batzuek erderaz egiten ziaten, malamaneran, erraten ziaten,
zuk ez duzu gure euskara entenituko, zure euskara oso garbia da, telebista bezalakoa. Tartene baina ni hona etorren ez, ni integratu behar nahi hemen eta zuekin ikasi behar dut zuen euskara. Bai, goizen. Ala, bueno, espatxot, bueltek itxinet. Hoxen. Gero prest gaude kanpoko jendia onartzeko. Kanpotik norbait heldu herrira bizitzera eta jo, bidea ze ongi. Beste bat, famili bat hemen bizi dira eta... Askotan ere igual itxik gera, ez? Ostras. Zuk, Mikel, asomatu zenuen, ona iristean kanpotarra zinela? Bai. Eta hoa indikan kanpotarra naiz. Bueno, ireki pixko hasi igual, ez? Bai, horrela da bai. Itxia gara onerako eta txarrerako. Guria mantentzeko, baina guriatiak zabaltzeko esain bertze. Eta nik askotan sentsazio hori aukidot, hemen bizi ez dan jendearen partez. Ni hemen nago egunero, baina Gasteizen bizi den batek pentsatzea edo kanpotartza tartzeani, ulertzen dute, ulertzen du zentzua, baina ni hemen bizi naiz, egunero. Baina gurasoak ez direnez hemen, jo que se, pedigria ez duen, ez? Olako bai. Baina batez ere zaharragoen artean nik ustez, bueno, ez dakit. Nire aitona hemen guazan, eta nire amama zen Legutiokoa eta etorri zen bizitzera ona, berarekin, eta hemen jaio zen nire ama, nire osaba eta nire izeba. Eta gero joan ziren bizitzera Gasteizera, lanera, eta ni adibidez bueltatu naiz. Uste duzu kanpotarrek ekarri dezaketela herriaren bizi berritzea? Ez bizi berritzea lehen da bizi hemendik atera behar da. Osa, nahiago dut hau galtzea, hau urbanizazio bat, el marinador de la montaña alavesa bihurtzea baino. Nik ez dut imaginatzen hemen bapatean ez dakit urbanizazio arraldoi bat sortzea, ez da? Nahiago dut gutxi egotea, baina herriko jendea, nahiz eta kanpokoak izan, baina herritara bizitzera etortzen den jendea, kontrako izate baino. Herrian etxea erosi eta ona lotara eta txaletean egotea. Zuri neguak luze egiten zaizkizu. Laster zoaz, Tenerifera? Bai, Kanarietara. Eta, konponbidea nondik etorri daiteke? Ez diot gusten nori konponbiderik, Aiza ez. Buelta hunditzen mami ardu. Zu pareja baldin bazu eta arek espaduna etorri da, klara. Konbentzitu? Konbentzitu da. Juten garanean mindik nortorriko da. Uztien behin kanpo santura ikustera, hori pesatzen da bain. Ideia batekin zatoz buruan, idealizatutako herri batekin, eta gero errealitate askoz gogorragoa da. Baliteke, eta nik urte hauetan ikusia dut, jendia etorrita oso idealizatuta edo hemen iraultzain behar dugu, eta handik 2 urtetara, krak, eta alde egiten dute. Ni joan eta pasatzen itxon, igual 3 urte torri gabe bat ere. Biskut pikatu aio nintzen atxekin. Old man, look at my life. I'm a lot like you were. Old man, look at my life. I'm a lot like you were. Lau bikotetik 3 alde egiten dutela diozu, Mikel. Azken urte hauetan ikustako proportzioa bai. Old man, look at my life. 24 and there's so much more. Live alone in a paradise that makes me think of true love lost. Emigrazioa gehiago jo du emakumeen sektorean, lanerako aukera gutxiago daudelako. Baita ere mutilzarren kopurua, neskazarren baino handiagoa da.
Eta Beintza Labaien moduko herri batera zatozenean, zer bilatzen da, bakardadea? Ni paisaiakin maitemindua etorri nintzen. Gero bestelako maitasunarea agertu zen, zorionekoa. Lullabies look in your eyes, run around the same old town. Doesn't mean that much to me. Hona etortzen zara arratsaldero eta dena dago igual, ez da ezer aldatzen eta denbora gelditzen da. Eta hori bai niretzat importantea da. But I'm all alone at last, rolling home to you. Oh man, take a look at my life from a light like you. I need someone to love me the whole day through. Oh, one look in my eyes and you can tell that's true. Zein da herri txikien alderik zoragarriena eta zein latzena? Herri txikietan gauza guztie badute izena eta denok badugu izena. Etxe izena, pertsona izenak eta dena personalizatua dago, onerako eta txarrerako. Herri txiki inferno handi ez. Nik esango nuke justu aldera ez, herri txiki paradisu handi. Eta nik esate dut nik hemendik alde indetela, baina bai. Arabako mendialdetik Nafarroako kantauri aldera. Honako hau ere menditsua. Malerreka eskualde ezin ederragoan. Joan etorri etengabean ibiliko gara gaurko saioan. Sasia bezala despopulazioa hartzen ari den Euskal Herriko herri zein landagune historikoetan barna. Bertakoek gidaturik. Begoña postariak garamatza orain, Beintza Labaien herriraino. Beintza eta Labaien, izatez bi auzo, naiz eta herri bakarra. Bertan bizi dira ondorengo lagunak. Begoña bera, 57 urte. Mikel Ostalaria, 55 urte, Donostian jaioa. Juani gaztetan Donostiara aldeginda eta ondoren herrira itzulia, gurasoez arduratu eta Sabina lehengusinaren dendan lan egitera. Pedro Mari, 84 urte, bizitza osoa bertan emanikoa. Eta baita beste Beintzar Labaiendar batzuk ere. Malerreka oparoan gaude, Irundik Iruñera doan errepide nagusitik 12 kilometro eskasera, baina esan ohi den moduan beste mundu bat. Bai? Juani, toro barkon, badine reembolsua. Bai, heldu naun. Hola, Begoña. Hola, Juani, unon. Berde. A ver, Corriais. karri paketea reembolsua dine. Bai. Eskaten itenen, Eskatu zapato batzuk. ointukok. Bai. Eta... Espera. Bakin. A ver. Ni hasi nizen orain dela 34 urte imartxut, eta guain minio, bai, ez dakit, igual egun lagun gehiago ginen. Hola, bai, firma eta dirua. Hoi, mamainet, ez da eren, errealo manen, errei pasatu. Errelo matxiko giden. Ai, Eska, a ver. Baina, ez dakit, esperantza dugu, nahi ginuke, orainik urte batzu benpin. Eustia. Askotan tristura matzen du, baina nik pozik bizi naiz, baina tristura matzen du. Oinen jende gutxik ustia eta denak adinekuak. Pero Miguel, 80 urte. Bai. Eta zure bizitza osoan egin duzu Beintza Labaienen. Bai. Ze aldaketa ikusi dituzu? Aldaketek, moratote jendea bajatu alasko, eta... Duela 20 urte itzultzean, aurkitu zenuen Beintza Labaienek bazeukan zer ikusirik zure haurtzaroko herriarekin? Piztu nizautzen. Herria iz politia da, eta lasaia, eta ez dakit, Mendik Iruñera ordu bat, eta Donostiara ordu bat, bintartin gara. Egingo diguzu zure haurtzaro garaiko argazki bat? Nolakoak ziren hemen kaleak zure haurtzaro garaian? Kaleak,
Olo gira. Kaleak ez zaun zementoek ez harri hutsa. Oroitzen laiz, euri hau ikentzulek lehen izaten ziren bota, beltsak. Bai, ketuzko, Noiz batik ilubitzen jozelen aie, zapa. Eta gero itxerion, eta hautsa bota barrenera taiki dortzen etzen jozenen. Eta kaleetan beti jendea? Bai, bete jendea. Baina jo. Esan duta urte gutxin kearizko bajo goia. Jendia adiniko asko hilda eta gazterik ez, eta... Nere semalabak tozten diri aste burutan, eta hemen gelditzeko ez dakit zaila, zeba kanpunitekin lana, eta nahiko aparte, orduan hemen hori zaila da. Oain ez duzu ikusten frontoia lehen bezala, beteta. Ez. Baina frontoia ez duzu nioak ikusten. Nioak ez duzu ikusten. Ni gutxo ikusten dut frontoia, nioak. Algo frontoia politia eta nioak ez zete biotan ikustenek. Eta, hori ez txaliz horretzen, espalekin tenol... Espalekin, klaro, palerik ezkinen, iztxumba zera ondia. Nekere osabek edo pala bat itxiko domnio, ez. Hori ezkinen ezaten. Niño feliz. Bai, kontentos ezaten ginen. Norbatzen, espalekin aietan, bizikleta. Bizikleta. Tita bat gibiole pedalea. Esan bezala, bi auzo nagusik osatzen dute udalerria, Behintzak eta Labaienek. Neskendako eskola batean egon oizen, eta mutilendakoa bestean. Auzotarrak nahastuta beraz, baina etzen horregatik apurtuko Behintza eta Labaien auzoen arteko norgehiagoka, lehia. Beiztarrek Labaindarren kontra izquierda, derecha, nolo egin uesteko pelikulu. Itxegin uste, makil batzu pistoleteko hartu, eta oi ama. Ikusi duzu beraz, jendea alde egiten. Bai, ikusi asko. Penakin ikusi duzu alde egite hori? Bai, pena. Pena ondia. Lan egetzen izaten urdun, Lan ege. Mendien, aitzen zein aiek ere, guaisa. Eta totzen zein sami hilteko, mendi lan ege ez da itxera. Te menu urdun gaztaina asko zaten zen, gaztaina, eta gaztaina egazten zituzten, erde ban haitxiko. Igo, gaztaina soilu, aga zehekin, mageilekin, magei luzeakin, eta lurren bilu, eta erde bana. Sarreria montatu zenuten? Bai, lana pilika, gauza pali uzun, materialapek sosa egin zuen, urdun, eta gaur materialek sosa egizto egin, azindeke ez. Nekazal munduaren gainbehera dago beraz, guzti honen atzean. Bai, nik uste mundu zien dago, Lehenbiziko globalizazioa hemen izan zen Europan sartu ginean, horre suposatu zuen, hemen globalizazio bat eta zer da, nekazaritzatik bizitzea gero eta zailagoa zela. Lehen famili bat 10 behiekin bizitzen zen, orain hori pentsa ezina da. Bueno, Juani, nek ere zeitu harkinet. Iki ere eguneko lan ez zeitzarko, eta menor guzti berkatzen. Ongatetzen zazkenen. Bai, guizen. Bueno, espatxot, bueltek itxinet. Berez emainit urraldi tarea. Bertze diko. Bueno, bihar arte, Juani. Bai, adiós, Begoña. Adiós, bai. Bueno, Mikel, Behintza Labaienera ere iritsi da Urranditan. Bai, ongi etorriak. Nolatan erabakitzen nuen ona etortzea? Nik orduan Donostian banuen lana diputazioan, lan segurua, bizimodua ja egina nolabait, baina ez gustokoa. Pertsona bakartia naiz, egiaran, hori onartu behar dut. Agian beste batzuek ez lukete onartuko edo aguantatuko mengo bakardadea batzutan, bakardadea handia dago, baina niretzat ez da arazo bat.
detaile txiki bat, ezta. 1900 urtean, herri honetan ia 700 lagun ginen, edo ziren. Eta Donesteben, hemendik 12 kilometrotara dagoen herria, eta errepide nagusian kokatua, beste hainbeste zuen. Bi herriak populazio aldetik parekatsuak. Orain, hemen 227 gara, eta Donesteben ia 1800. Herriko askok erabaki dute bizitza Donesteben egitea. Bai, bino, nik ez nuke ginen. Ezke ikusten zunian hori laino azpien beti, eta esaten diot askotan ere, min, obedu labainen jangabe bizi, min lanta bino. Hemengo klima nahiago duzu. Bai, ezke mingo klima da oso ona. Handa, behin pasatzez urroztiko txotik asitzen malde mazara beti, hori lautik irutan neotzen da laino azpin. Eta hau guztuntzuk istu niduzkia eta hemen. Ez zaiote gustatuko tuneztu guri, bino, beuri usaten diot askotan. Joatekin, bai. Basai herriaz disfrutatzen. Bai. Ni asko ikusten ez herriaz. Duela 30 urte, ona iritsi zinenean, baziren beste ostatu batzuk, dendak ere bai. Bai, ni hona etorri nintzenean, baziren herrian 3 ostatu, 4 bat ere bai, eta 3 denda. Pentsa orain gu osatu bakarra gelditu gara, eta denda, azkeneko denda itxi berria da. Neska, gotza dago hemen, ez? Gotza, beti bezala, beti hotzen ondo dago. Bueno, pues nada, inen marko dugu ba. Marko dugu, etxima marko dugu. Bai, elio marko dugu. Denek minuta. Duela 20 urte itzuli zinenean herrira, hasi zinen lanean, oaintxe bertan okupatu dugun denda honetan. Sabinan tienda. Zer izan da zuretzako Sabinan tienda? Pues dena. Dena zergatik bestzela, ez dakitik geldituko zalitzen hemen. Sabinaren dendan inventarioa egiten dabiltza Begoña eta Juani, garaibateko tresna eta tramankuluak, denetarik. Hau da xagunduko zepu, lehenbiziko zepu, guzaten ziren. Xagun zepuk, oie, nire, ez dakit nola patzen tere. Bai, hau goitumen. Ai, ama. Etza solapato? Ja, txarrabatzen badugu. Bueno, raxe egiten da. Ja, noiztik daude horieko? Pues, berroita marrute dut. Urdukuk tere? Zau gaixuek. Errak usentzatzen justen hartzekin. Haure, apuntatuko du inventarion. Bai, eta saltzen zen dena. Eta oaino modernok? Hori diferente. Hor muturra satzen zuten, Herriaren bizitza guztia hemendik pasatzen zen. Bai, gehiena, bai. Guia mendek erametzen zen. Mantenu guzia fruta, dena. Baziren bi ostatu, zapaterua baginun, labainen baziren bi doiru tienda, ostatua, karnizeria, medikoa bertan bizitzen zen. Eta leheno gainereztu gorran. Leheno dena egiten zen, apunte nutze. Eta gero ilaute, abilen esne diru kobratzen zen. Kobratzen, pagatu. Orduan pato. Azkeneko 2 urteetan, binen galtzen, minio. Zazion inporta Sabinari galtzi, diru galtzia. Zerbitzu, jendiari zerbitzu. Nola utzi behar zu jendia, nola utzi behar zu. Utzi beharko dugu. Izebaketzun bajarik maten, izebaketzun itxirik hartzen. Ez da pentsature eta azken urti honetan bazakinak galtzen aizela, eta erratik galtzen aizela. Bai, bino pena batzen dut. Zer uste guzu ematen ziola dendak herriari? Batzen zion dena. Porque askotan, oi, itxi behar menduzu, no, guk ez dugu itxi behar, esatenik askotan. Zuek itxi behar zute. Zu uzpazete tortzen, denda itxiko da. Sukaldetik zebat aldez, eta arrautzek eta zerbitzeko hori izan duzu, bueno, ezintzun jendek eskatzen bazian, ezintzun utzi gabe. Ez da pentsatu. Azindarik ez dago etxetan, lehen txeo zitan, azindak eta pentsu dela, dena erantzen zuten hemendik, eta denek itxitzen, jendik oia eta fruta pixka bat, horrekin ezin da mingo impostuk eta gainekuk batu. Iruñetik tozten ziren, barron aske, iruñetik tozten zale, eltzaria gazta, bertako eltsaurrak eta gauzak, kanpotek... Donezten eta
Elizondo eta arraiozta hoiten ez baizagon, tenda handi hoinek. Eta jendea betan zezen zen, salisetik etozen zen, jendea bastante una, urrozatik bai. Eta betan jendea bastante, eta orduan defeintzen zen. Defeintzu, eta sorsuatzu, atezen zien orduan. Zapateria, arropa, ferreteria izaten zu. Farmazia, denak, Hoitzuntzera, aspina, baina binen tienden zahanda. Denak. Eta horrez handezaren San Fermineten ere pañulo gorrik eske, eta bazitxun ere. Eta bainik ere badiri noak ere. Orain denda guzti horien aurretik, eta batez ere, zuena zen dendaren aurretik pasatzean, zer sentitzen duzu? Pues, oain pasatzean, pues, albadutz nez pasatzen. Behitzen dut. Momentu honek pasatutxugu, txarrak ere bai, azkeneko tioitan, arrun txarrak ere bai. Itxi behar omen duzut eta. Itxi guk ez, zuek itxitzen zute. Bai. Ni oain dela urte batzuk azkeneko ostatua itxi zenian herriko. Batek errantzian, orain ez duzu kompetentziarik izango, eta bueno, lan guztia zuen dako orain. Ez da hori kontua. Kontua da, bizitzarik ez bada, azkenian, pastela txikiagoa da. Puska txikiagoa izango da. Zu nora joten zara trago batzuk hartzera. Seguraski ostatu gehiagin dagoen leku batera, zeren hau ez bazai gustatzen, bestera joango naiz. Hemen ostatu bakarra baldin bada, eta ez bazai gustatzen, ez naiz herri ontara itzuliko. Hoi da. Arabako mendialdean bueltan gara, okinaren eguneroko bidaiari jarraiki. Eskualde ongi ez ezagutua dugu, Gasteiztik ordu erdi eskasera egon arren. Trebiño baino hegoalderago, Herrera mendate zutaren azpian. Eta Urizarra herri historikoa daukana hiriburutzat. Inguruan badira hainbat herriska, Paiueta, Loza, Montoria eta Baroja, nondik idazlearen arbasoak irten baitziren, baina hemengo soka inoiz etzen guztizeten. Urizarran bizi da Ander Tasista, 25 urte. Urizarrekoa ere Julen Ezitzailea, 27 urte. Duela urtebete Gasteizen bizi da, lanak behartuta, baina astebururo itzultzen da sorterrira. Eta Paiueta herriskan bizi dira Oiana, Aitor eta Amets, lana eta eskola Gasteizen dituzten arren. Ander, eta zen moduz bizizaete Urizarren? Nolakoa da bizitza, herri hontan? Ni Gasteizen, adibidez, nintzateke izango tasista, adibidez. Tentsio gutxiago dago hemen. Hori da. Kuadrilla, Urizarran bizitzeko, pasta berezi batekoa izan behar da? Bakardadea gustatu behar zaizu, lasaitasuna... Bakardadea eta lasaitasuna, bai. Ze neguan paseo bat ematera ateratzen baldin bazara, agian ez duzu inor ikusiko, ez? Eta intxikia izan da, eta neguan gainera, gutxeago hori da. Bai. Gainera, hotza ere ondo toleratu behar da. Pasta berezikoa zentzu horretan, bai. Neguan hotza. Hotza eta hutsa. Eta hori ez da aspergarria, momenturen batean ez da aspergarria bihurtzen? Hombre, egia esan da bai. Batxutan, bai, etxajen falta un poco de meneo. Baina, bueno, ni ez nuke hau aldatuko. Nik uste zaiena herrian dela nera bezaroa, ez? Bai. Kuadrilla berak oso diferentiak dira. Adibidez, herri handi baten edo Gasteiz baten homogeneoagoak izate dira. Claro, kuadrilla kanitzagoak dira. Zentzu guztietan. Bai. Kristone abanikoa dau, bai neskak, bai mutilak, bai... Ez dakit, erlazionatzeko era ere diferentea dala uste dut.
20 urteko bat eta 35 urteko bat kuadria berekoak, edo elkarrekin egotea asteburutan, edo porretan joatea batera. Hori nahiko arraroa da beste kontestu baten, baina hemen hori normala da, eta astebururo gertatzen da. Ne kuadrian gaztenak 19-20 urte izango dituzte, eta nagusienak 37-40 inguruan. Tan bai neskak bai mutilak. Baina garrazik dioenagatik orduan konformatu egiten zarete. Ez da konformatzea, ez. Ondo moldatzen ez basara, baina egia da ez dagoela aukera asko. Bueno, bai, azkenen baten egia da, konformatu. Bai. Zure adintarteko 5 badaude, bi aukera daude. Edo biekin hau ibili, edo beste leku batera joan. Orduan, bai. Zure lagunek, Gasteizera alde egin duten lagunek, inoiz esan dizute, zer egiten duzu oraindik Urizaharran? Bai, galdetzen didate. Karo, haiek astean zehar arratsaldetan edo geratzen dira haien artean, pote bat hartzeko edo ni hemen, askotan noa Gasteizera ere. Arratsaldetan, hasten dut kotxea da juten naiz. Baina gero etxean daude, 1000 gauza egiteko. Ni harri jasotzaia naiz, eta horian afizioik haundien. Nik 5 urte dara matzat harri jasotzen, eta gero musika asko gustatzen zait, talde baten abasten dut orain, eta bateria jo izan dut urte askotan. June, zu ez zara hemen jaiotakoa, ez zara Urizaharran jaiotakoa. Lemoatik, Bizkaitik zatuz. Eta hemen egonda, eta hemen dagoen, hori, eskaintza eskasa ikusita, edo kaleak hutsik ikustean. Behin baino gehiagotan pentsatu duzu, ze demontre egiten dut Arabako mendialdean. Bai, pentsatu bai, eta askotan esan didate, zer dagoan astean zer, egia esan, ezer, ez dago ezer, hori holan da. Baina, bueno, aukera pertsonal bat izan da, eta momentuz, ondo nago. Hardcorea gustatzen zait. Hemen betidanik entzun izan da punk eta hori dana dalakoa, Tijuanain Blue ere asko gustatu da hemen herrin, bai. Taxian lan egiteaz gain, Ander, zu gaztea ere bazara. Eta gazte jendeak parranda giroan nahi izaten du. Urizaharran, non aurkitu daiteke giro hori? Gasteizen. Juten gara ostegunetan Labastidara. Neguko ostiral bat Urizaharran. Zer egiten da? Bueno, ostirala egun hona da. Ostirala nahiko egun hona da. Pintxopotea egiten da, ostiraletan. Ligatzeko lekua ere? Hau da? Ez dago. Lekurik ez dago. Hori Gasteiz ere da, ligatzeko leku. Hain jende gutxi dago eta hain ondo konpontzen gara eta hain familia roioa da, ez da komeni. Asko gara familia, gainera. Gainera hori, asko benetako familia. Lehenguzak zaete. Zuk egingo duzu? Txalmik. A ver, Entzupatu behar da, gezurra badirudi ere, hemen ezagutu genuen elkar. Justo Paguetako jaietan, ze bera etorri zen bizitzera Urizaharrara, lagun baten etzera, eta hemen ezagutu ginen. Igual listo, Vale, momentu dugu ya, A ver, que no puedo limpiar. Ja! Vale. Mugituko dut nik apur bat ola? Ez. Bale, baina zu bakarrik orduan, Mugitu ondo, hemendik ere bai. Horrela. Eta orain egingo ditugu bolatxoak, bale? Itxin? Baina hemen barruan egin. A ver, kontuz botatzen duzu mai gainen. Horrela, ba. Venga, ziko gara ya. Oye. Bolatxoak egin Hori trampa da,
Umea orain, justo aurten hasi da 3 urteko gelan, ikastolan, eta etortzen da oso nekatuta. Orduan iaia arratzaldea pasatzen dugu hemen etxean, neguan, eta astean behin edo joaten gara Gasteizera aitona amonekin egoteko, edo erosketak egiteko, edo iapaindegira, ez dakit beti dago zerbait egiteko. Arana, gira, ze forma du aranak? Mendia baldima da horrela, arana justo kontrakoa, ez? Bai, ze gehiago dago hemen, hau zer da? Erreka. Ibaia bai, mendietatik dator. Pun, eta itsasoraino joaten da. Miren, zer da behintzala baien zuretzako? Nere lanbidea hemen dago, ni hemengo eskolako irakaslea naiz, eta garrantzia handiko lekua da niretzako, eta hemen bizi diren pertsonak ere, batez ere hemengo aurrak. Nire ikasleak direlako. Eta zuz, zer moduz ibaiekin? Ja, bukataiok. A ber. Egin dituzu pila bat. Bueno, guri gehien interesatzen zaiguna momentu honetan zein da. Hurbilen duguna, ez? Bidasoa, bai. Bidasoa, bai. Oso lan berezia da, oso eskola txikia da, 5 ikasle daude bakarrik, eta horrek suposatzen du lan egiteko modu ezberdin bat, ez? Oso lan polita egin duzu gaur, Adur? Zu pozik zaude, zure lanakin? Bai. Bai, pues nik uste dut gaurkoz nahiko dugula. Eskola ederra dugu, leku zoragarria. Nere semeak han ikasia, eta orain ja Donestebeko institutuan dago, adinangatik, baina guretzat esperientzia zoragarria izan da. Baina, zoritxarrez, 5 haur dira, eta 5 haurren azpitik isteko arriskua hor dago, mehatxua hor dago. Bazkaltzera? Bai, zura maldu da uste dut. Uste dut zura maldu dela, bai. Beraien sentimentuak, etxean gertatzen diren gauza kontatzen dituzte, askatasun osoz, eta ikusten dut oso modu naturalean, beraien artean nola harremantzen diren, zer giro atsegina sortzen duten. Kaixo! Eguerdion! Kaixo, zer moduz? Ongi? Bai. Egun euritsua dugu, Bai, eta hotza, baina hori tokatzen da orain? Ja, egon dire oso gustora. Erran digute heldu dela elurra, ez dakit, biharko etziko. Bai, erran dute, bai. Hemen klaseek nola funtzionatzen dute? Adin ezberdinetakoak nahastuta daude? Klase bakarra dago? Batzutan elkarrekin, egoten dira, beste batzutan beriztuta, gero banaka ere lan egiten dugu, binaka konponketak, denetarikoak dira. Ni ustez pentsatu behar da orain daukaguna, hau da lujo bat, hemen egotea, oso ondo daude gustora, Eta ardun, Azkenean, ez da berdin, eskola handi batian, hemendik 12 kilometrotara edo herrian bertan. Aurrak herriarekin ere lotura edo bizipena ere bai pixka galtzen da. Gero ikusiko dugu zer gertatzen den. Zer izan? Bai. Aur gehiago etortzen badira. Jo marko dugu azkaltzera, Horixe, bai. Gu, zemet eskolen, zemet kuadrilin jo zenen. Gu neskak aietu ginen, neskak utzek 50 teino aietu ginen. Amabe, amalautarte hortan, bai. Itekin txebako iztek zemet joten ginen. Gola baiz ba? Zula, gu, bo. Ni txikitan gintxun 2 eskola. Hemen, behintzan zen mutikuna, eta labaienen niskana. Eta gu niskak, aietu ginen ez dakit 54 urte batzutan. Gero bajatuz, baina... Oain ez duen, hemen eta... Itxi laun. Agur. Aio. Vale, Adur. Venga, gerarte. Gero medikua bai daukagu Urizarran eta horrekin oso posi gaude. Yo aquí en el pueblo y para todos los de la zona soy José Mani. Y luego además como estamos tan poca gente, pues te llaman por teléfono cuando ellos les da la gana. Muchos de ellos pues tienen igual incluso mi teléfono privado. Me has dicho que te duele la garganta y que estabas con fiebre y también tienes dolor de oídos. Vamos a ver un poco. La gente de la montaña
a pesar de lo que pueda parecer, de que decimos, bueno, pues estos están ahí perdidos en el monte, van a ser gente cerrada, yo me di cuenta que desde el principio que llegué aquí me aceptaron bien, me trataron muy bien y me dieron todas las facilidades, en todos los sentidos. Pues que yo llevo el quitanieves, si un día tienes un problema, este es mi teléfono. ¿Y todos? Sí. Luego lo personal es gente dura. Un paciente de aquí te llama y te dice que no puede venir a la consulta, vete rápido porque está fastidiado. Medikuarekin erlazioa oso desberdina da. Ni joaten ezenean Gasteizera mediku batera, beti dago ordenagailura begira, korrika, ez dakit zer, eta hemen da, hombre, oian, zer moduz, no sé qué, ze kontatzen didazu, bueno. ¿Y por aquí abajo? No. No, descomposición, estreñimiento, alguna cosa. Pero el cuidado que les podemos dar aquí no se les puede dar en Vitoria. Yo, un paciente me viene aquí y puedo dedicarle 1 hora. Ez daukazu presarik, ez daukazu zertan hartu zitarik, bueno, desberdina da, eta oso posi gaude horrekin. Eta gero ez daukagu ezer gehiago. Nos ha venido muy bien pues que en la zona un poco de Zambrana, en Bernedo y esto, han abierto pues algunas empresas, algunas fábricas y han dado ocupación a estas gentes, a esta gente joven que era de esta zona, que era de aquí, que habían vivido aquí y que estaban abocados a irse a Vitoria. Askok pentsatuko dute taxi bat eta herri txikitxo bat ez direla oso kompatibleak. Zure negozioa ondo doa? Bai. Eta jende gaztiak geratzeko hemen lana eta azpiegitura pixka bat behar duzu. Hartzen dut jendea inguruko herrietatik eta hurbiltzen diet Urizarrara. Hor autobusa hartzeko edo Herriesara juteko edo Gasteizera juteko. Beste jende danak kanpora juten da lanea. Edo Mercedes, edo Michelin, edo Labastidara, edo... Pasan urtean egin duen ere transporte escolar. La cercanía de Vitoria, en algunos casos, hace que los incondicionales de este pueblo, como la capital está cerca y es donde algunos de ellos trabajan, pues es lo que les permite poder seguir viviendo aquí. Gaur egun bizidan jendetik, bakarrik lan egite dute hemen herrian, abeltzainak, nekazariak direnak, okindegien lan egite dutenak, edo tabernan. Herria, apa, txaldeo, Juan. Txaldeo. Zena eduk? Atezo, mosto bat atezo. Ongi. Banetik, Juan? Bai, bueno, gaur euri idot itxaldete pixkot, gestio batzuk egin eta lasai. Beste lan batzuk. Bai, hori da. Ahi gaituk, solasien pixkat inauterin kontua eta igual jende gutxi daola eta gero eta jende gutxiago herrietan eta i berriz hemen geldituko aiz, ezta? Bai, intentzioa ben bai. Eta, ze aposto handia egin duk. Lehenoko lan utzi, hemen herrian gelditu, herrian bizi. Bai, bueno, ni fabriken haitzen nintzen lanen, egia dan, gustatzen zait ez, nekazari mundua eta egia dan, proiektu bat banun, aspalditik nire landareken tore eta azkenen, ontera dedikatzera baki hartu dut, bai. Hemen gauzuz dira bezala, lan inezkero, handik den bindiken, badago. Intentzio bat ezkero. Intentzioa eta ilusioa, hori da importantiena. Azkenia zer, erresagoa da, herri handi batian bizitzean pisua direlako, erosi, eta jazta problemik gabe herrian baino. Igual terrenua prestatu. Terreno behar duzu, edo etxe zar bat igual erosi moldatzeko, egia da, erresago bai dela pisu erostea. Ez, nik lehengo unean bati erran nion. Nire sensazioa da, semaforoa gorria, horia edo berdia goten alda, ezta? Hainbat lekutan, edo ez, Nafarroko Pirineotan, herri batzutan ja semaforoa gorria dago, etorkizunik ez, gazterik ez dagoelako. Hemen hondikan gaztiak badira, saia bat, baina nolabait nire sensazioa da semaforoa horian dagoela, abisuan. Kasu eman, espauzue zerbait egiten, hau behiti doa eta gorria pasatuko da. Oa indikan zuen esku dago, semafori berde izatea, herriari etorkizuna emateko, ez da. Edazazu pixkate, hostalario bizi behar dugu, hola, tragotik. Tori errezil sakara bat, eman zure paltoa,
geratu zaitez nirekin. Ogi egin berria, intxaurra eta gaztaia, ipuinetan bezala. Odeien azpian, sasien gainean handa, mundua eritzana. Han bizi daitezela, bihotza baituran, tagu bildurik elkarren gana. Zu bezalako zenbat ezagutu dituzu? Hemen? Kanpotik, Donostiarrak, herriarekin maite mindu eta ona etorritakoak. Hogeita marrutetan asko. Eta egitu orain zenbatzea, baina bai, asko. Bai. Eta gelditu dira, zu bezala? Batzuk. Beste urtetan? Batzu bai, eta beste batzuk, pues bueno, bai, urte batzuk egin, ohartu dira hori etzela haiek buruan zutena, edo idealizatua zutena, eta azkenean, alde egin. Labaienen gainbeheraz hitz egin dugu. Eta Labaienen amaiera? Ez. Ez ditu ikusten? Ez. Amaiera ez. Aldaketa eta gainbera hortan momentu batean geldituko dela, herri bat baino arriskua, auzo bat, antolakuntza gutxiago edo bere bizitza edo gizarte bat izateko kapazitate gehiago duen herri bat. Ikusten duzu zure burua Donesteben edo Iruña batean, ez dakit? Nik hemen aio. Zergatik? Ni mendioit asko gustatzen zkit. Ne musi mendien pasatua eta mendi dire biletan, ne mendiak gustu mateit. Arbola eta mendiek, Oraingo ohiko labaindarrak, labaindar prototipoak, eta garai batekoak zer ikusi gutxi daukate, mentalitate asko aldatu da? Ni adibidez, hona etorri nintzenean, kurioso hain zitzaidan, asko kerraten ziaten, baina zu Donostiatik etorrita zer ikusten duzu hemen, ezta? Eta, herri zoragarri bat ikusten dut hemen. Agian zuendako ez da hain zoragarria, zuek mendia dena lotzen duzue lanarekin. Poliki-poliki nik uste dut aldatzen ari dela, zentzu hortan hobera. Jendeak baloratzea, bizi den inguruan duen paisaia. Baina, nire bildurra da esote garen berandu iritsiko, ez da? Planteatu duzu inoiz Donostiara itzultzea? Ez. Alaba handut, bino ez ni baina irritikan ez dut uste igual emango ez ostiko bat eta bialde genote, baina momentu hemen binen ez daukea tara joateko nuntez ongi naho mitatik nio, baina espalden bat ongi, pues takit nola ukatuko dute, baina momentu benpinen, mine joateko ez dutko gorik eta zerek. Izara zuri-zuria, garai bateko arropak, urunkatzen eguzkitan. Piku usain ez dia, gure trapu zaharrak, osatzen dituenean. Odeien azpian, sasien gainean handa, mundua deritzana. Han bizi daitezela. Zeintzuk dira, behintzat Labaienen lege, idatzita ez dauden lege horiek? Buf! Gehien batzutan elkarren arteko errespetua edo, hiri batian agian modu batez ulertzen dira eta hemen igual beste modu batez. Adibideren bat? Nahiago dut. Ez esatzen. Bai.
Nire herria, matxatua, politia, ez dakit, arrun politia da. Magikoa ez dakit, baina, bueno, ni hemen badakit nola dagoen ilargia. Herri txiki infernu handi esaera entzutean, zer etortzen da zuen burura? Nik ez dut infernu moduan bizi hau. Ez dakit. Igual, kanpotarra izateak badeko abantaia hori, ez? Ulertu aldot, esaera, baina nik ez dut lan bizi. Hemen, ez. Claro, azkenean hemen uzker bat botatzen duzu eta... Eta bai, badagoela, hori infernu kutsu hori, edo ez dakit nola esan, baina nik ez dut horrela bizi ere. Nik ez da, uste dut ez ez. Ba, segi disfrutatzen, zuen herritxo hau. Asko, mila esker. Biotza baiturana, taku bildurik elkaren gana. Odeien azpiana, sasien gainian handa. Eta hau zer da, herriaren atrakzio turistikoetako bat? Hau, bai, jende asko etortzen da astebururo, ur hau ikustera. Dago ruta bat, deitzen dela la ruta del agua, eta jende asko etortzen da. Bazen ikustera? Pasen. Elkarren gana.